nik normaltasunez hartu eta azte hau, saiatu naiz, pixkate denba guztin gogoan euki gabe, normaltasun hortan zeak atzitzi zaitez. Eta pixkat behak esan duna, onak eta txarrak. Txarrak betikoak, euskaldunaren kontrasanak, ez euskaraz dakigun arten gaztelera ziten deula azkenean. Batez ere, egunerokoan, hasi nintzanean, ondo, baino parrandan eta eginen, eta parrandan azkenean aztentzea bat abestia, jaja, eta gaztelera pasatzen ginen. Eta horrekin bai eukide, batez ere, neukan txip hori, kalambrea bezala, erdea ziten nun bakoitzean, txak, eta kontuatu naiz askotan egiten deula, eta bilandu behar deula. Negatibo bezala bai, hain naiz ikastaro bat iten lanbidekoa, eta horre, irakasleak euskaldunak, ikasleak 15-etik 13 euskaldunak, orduan klase danak gazteleraz, esplikazioak gazteleraz, hori askotan gertatzea bai, unibertsitate garaian eta bai gertatzen da. Hori ez da inbeste gure arazo bat, baina bai guk landu beharrekoa edo guk bultzatu beharrekoa, hori ez dala bidezkoa, azkenen diskriminazio latza dala. Gero komertziotan eta olakotan, saiatu naiz beti bezala, nik betianik egin izan duet aurreneko hitza, bigarren eta hirugarren euskeraz, baina bai igual, jarrera aldaketa batekin, rifarreakin eta barrekin, topatu de jende asko, naiz da euskeraz ez jakin, adibidez batek deneia galdetu zila eta hasi esaten da. Eso que 7 o eso, sí. Bueno, denbora gehiago pasatzen zu, baina azkenen bestetan iten deuna segitun gaztelera pasa eta segitu, bueno. Eta orokorrian, hori, balio izan duit, eta uste jendeari hortako balio izango jola, txip hori eukitzeko kalambre txiki hori ez, gaztelera pasatzen zenen txak, abisu hori, eta bersaiatzen gehan, aste bete izan beharren beti eukitzen hori, eta pixkat jendearen gan eragin ere. Eta batez ere, norberak bere buruaren gan, gudak aurako arazo nagusi. Eta